Ongi etorri Teatro del Pueblora. Marcela Indanaiz arduraduna. Hemen gaude, Buenos Airesen, Obeliscotik oso gertu, lurpean. An sortu zen. Eta izan zen lehenengo antzerki independientea hemen Buenos Airesen, Argentinan eta Hego Amerika osoan. 1930an Leonidas Barletak sortu zuen Teatro del Pueblo. Nolabait, antzerki komertzialaren eremuaren aurka, bai? Eta horrela berak sortu zuen antzerkia egiteko modu berezi bat. Orain, Buenos Aireseko kulturaren ezaugarri garrantzitsua da teatro independientea. Baina hori, 1930an, hori izan zen hasiera. Antzerkia independientean emaitza ekonomikoak ez da lehentasuna. Edo behintzat ez da proiektu bat epaitzeko irizpide bakarra. Lehentasuna, artea egitea da, saiatzea, behintzat. Eta gainera, kooperatiba gisa lan egiten da. Eta hori, nire ustez oso esperientzia polita da, oso esperientzia garrantzitsua, guretzat gizarte individualista honetan. Ez dago produktorerik, ez dago enpresarik, taldeka lan egiten da. Kanpai hau Barletakoa zen. Badirudi, berak antzezlana hasi aurretik, kanpaia jotzen zuela, publikoari deitzen. Ez da erraza publikoa lortzea, ez lehen eta ez orain. Erakundeak zuzentzen du Teatro del Puebloa. Barleta hil ondoren, idazle erakunde honek hartu zuen antzokia nolabait Barletaren ondarea jarraitzeko. Erakundearen kideak dramaturgoak dira, denak dramaturgoak dira. Batzuk, sortzaileak, nahiko ezagunak, Tito Goza bezala, eta beste batzuk gazteagoak, baina zaharrak bezain argiak. Programazioari begiratzen badiozue, ikusiko duzue hemen Teatro del Pueblo antzezlan argentinarrak estreinatzen dira bakarrik. Erakundearen kideak dramaturgoak direnez, haien asmoa da dramaturgia argentinarra sustatzea. Eta horretarako aukeratzen dituzte, bai klasikoak, bai ezagunak, bai hazten ari diren dramaturgoak. Hemen bi gela daude. Bata 180 eserlekukoa, bestea txikiagoa 60koa. Bai? Oso desberdinak dira, eszenatoki desberdinak dituzte, eta horri esker antzezlan desberdinak onartzen dira. Etorri nahi duzuenean,
antzerki argentinar ona ikustera eta antzerki independentea bultzatzera. Zuen zain gaude.